hau agortu dugu Lander Martínez Euskadiko Podemos alduguko idazkari nagusia. Esaten zenigun Martínez jauna zensura mozio bidez gobernura iritsitako gobernu bati exigentzia etikoa maila goreneraino iritsi behartzaiola. Momentu honetan Delgado ministroak emandako azalpenak exigentzia etiko hori asebetetzen dute zure ustez edo ze azalpen gehiago behar ditu Podemosek? Bai, bueno, hasi baino lehen gustatuko litzeak azoko hilketa matxista delun gertatutakoa salatzea eta bueno, gogoratzea oraindik ere lan handia geratzen dela bueno, emakume jasaten duten violentzia matxista geure gizartetik ateratzeko. Baina, bueno, esaten honen bezala bai, horrela da, nik uste dut justu arrazoiak ikusita zergatik mozio zentzura aurrera juntzan, hau da, gobernu ustel bat zegoelako edo alderdi popularra guztiz ustela zegoelako, gobernu berri bati exigentzia maila oso altua jarri behar zaio etikoki. Nik uste dut... Atzolko Dolores Delgadoren azalpenek asebetetzen dute exigentzia moral hori? Ba, ez asko. Ez asko, eta horregatik oraindik falta da gehiago jakitea zen olako benetako harreman eta zen olako sakontasuna duen berak bilarejorekin duen harremana eta norarte jur litzateken horrelako harreman bat. Niri ez ari gustatzen pertsonalki horrelako harremanak dituen pertsona bat bueno, ministra bezala izatea. Ez nahi sartuko gero baita ere grabazioen edukinetan sartu al naiteke, ez ari gustatzen esan daukoa, baina nik uste dute hortik ez da la bakarrik bueno, ez da bela bide hori bakarrik hartzea baizik eta bueno, exigentzia etikoa jartzen dugunean baita ere, bueno, zenolako harremanak edo zenolako influentzia duzu, bueno, ba, estatuan momentu honetan dagoen aparato ustelarekin, eta nik uste dut estatuko solderia horiek, bueno, ba, estatuko aparatorik ustelena dela. Exigentzia etiko hori eramango du Podemosek edo eraman beharko luke zure ustez aurrekontuak aurrera ateratzeko negoziazioen mahaira ere? Bueno, egia da, eztabaida hori Madrilen izan beharko dutela eta Kongresuan izan beharko dutela, ni ez nazartuko negoziaketa horretan, baina bueno, negoziaketa batean hainbat asunto sartzen dira eta exigentzia etiko hori bueno, era askotan horrera eraman daiteke eta, bueno, gutxienez mai gainean jarri horrelako bueno, ustelkeriaren kontra eta estatuko estatuko kloaken kontra dagoen bueno, dauden hartu daitekeen neurriak bueno, martxan jarri daitezkela edo lege batzuen akordioak hartu daitezkela baitaren negoziak eta horreta. Zuek uste duzu edo zuk uste duzu Sánchezek iraungo duela 2020 arte egoera honetan? Bueno, bere hitz eta bere hitzak hartzen baitut, atzo bertan gauan izan dako hitzak, berak oso argi dauka, 2020-era helduko duela. Nik uste dut gehienok edo gutxienez Unidos Podemosek egiten duen esfortzua berak 2020-era heltzeko dela, horregatik aurrekontu batzuk aurrera atera nahi ditugu, baina bero baita ere horretarako gobernuak esfortzu handiak egin beharko ditu, ez bakarrik leno hitz egiten dugun bueno, estandaretikoa mantentzeko, baizik eta baita ere beste, bueno, zentzura mozio aurrera eraman zuten beste alderdiei zerbait emateko, bai katalanei eta bueno, dirudienez Eusko Alderdi Jeltzaleak bai eskoa emango dio aurrekontuei. Beraz, nik uste dut orain aukera badagoela gutxienez Unidos Podemosek Pedro Sánchezekin dituen negoziaketak eta hainbat neurri aurrerakoiak eramateko estatuan eta horrelako aukera ezin daiteke galdu bueno, hain azkar, beraz nik nahiago nuke aurrerako, bueno, neurri aurrerakoiak eramatea eta 2020-an hauteskundeak izatea hauteskunde aurreratuak izan baino. Jaurlaritzaren datorren urteko aurrekontuei buruz aurrekontuen negoziazioa aurki hasiko da. Iñigo Urkullu lehendakariak joan zen astean esan zuen gastu soziala lehen aldiz 7 milioitik gorakoa izango dela. Musika ona iruditzen zaizu?
Bueno, lehen ikusi barko dugu zenolako aurrekontua daukagun, hau da, nahiz eta 7.000 milioi izan, zenolako totala edo guztirakoa dugun aurrekontuetan, eta zenolako distribuzioa eta zertarako diren milioi horiek. Zeintzu dira Elkarrekin Podemosek kontu publikoetan eskatzen dituen aldaketa nagusiak? Bueno, gukain bat neurri jarri gabe genituen mai gainean azken osoko bilkuran, ez, 28 neurri, baina adibidez ezin daitekeena gertatu da iaz bezala, ba Arriolak ez bizitza plan bat aurkeztea eta aurrekontuetan partidarek ez izatea igo behar da indarkeria matxistaren aurkako neurriak hartzea bat aurkeztea eta aurrekontuetan partidarek ez izatea igo behar da indarkeria matxistaren aurkako neurriak hartzeko eta berdintasuna zabaltzeko behar den dirua baita ere ikusi barko da zen RGIak dituen murrizketak ea jarraituko duten ala ez eta hori salatu egin dugu azken aurrekontuetan eta baita ere ikusi barko da ze egiten den industria eta enpresekin, ez, hain ikusi dugu nola Navala, ia azkenetan dago, ez, azkenetan dago, eta ondo gongo legoke adibidez, aurrekontu hauetan egotea diru sarrera bat edo diru partida bat gutxienez Navala erreskatatzeko, ez, publikoki erreskatatzeko, baina publikoki ezin dela erreskatatu, esan du Jaurlaritzak. Bai, hori, eztabaida hori urte betetan izan dugu Eusko Jaurlaritzarekin, ez, gaur esan dute beraiek berriro ere ezin dela, guk uste dugu Eusko Jaurlaritza eta gobernu zentrala eseri behar dira mahai gainean Navalekoekin eta rola ikusi zenolako soluzioak aplikatu daitezke, baina guk askotan esan dugu kapitala sartu daiteke Navalean. Europak bakarrik eskatzen du kapital pribatuak dituen arrisku berarekin sartzea. Eta hori ez da debeku bat, guztizko debekua kapitala sartzeko publiko, kapital publikoa enpresa batean. Beraz, erreskatatu ez nahi ez duenak edo erreskate publikoa nahi ez duenak ez du ez da Europak ez duelako usten, baizik eta beraiek ez dutelako nahi. Eta bitartean ikusten dugu nola alokatzen dioten BBVari eraikin osoa hauek ezin dutelako saldu, baina gure enpresak pigutara doaz, ez? Politika orokorreko osoko bilkuraren atarian aurreratu zenuen Podemosek agenda sozialarekin emango duela matraka. Agenda hori itzalean ikusten duzulako? Bueno, agenda hori, noski baietz, gainera nik uste dut gaur oso kapitulu, signifikatiba izan dugula, hor non inguruan, ez, Ortuzar jaunak nahiago du Delburgo jaunari buruzko deklarazioak egitea baino, politika sozialaren inguruko deklarazioak egitea baino, ia da, azken hilabetetan ez dela asko itzein politika sozialari buruz agenda publikoan, eta guk uste dugu momentu honetan beharrezkoa dela agenda hau erdian jartzea. Horrek esan nahi du beste gai buruz ez dugula hitz egin behar, noski ezetz, baina argi dago, adibidez esan dugun bezala, autogobernuaren eztabaida, nahiz eta oso garrantzitsua izan, asko erabiltzen dela beste gaiak ez hitz egiteko. Ez bakarrik gai sozialei buruz, baizik eta baita ere ustelkeria gai buruz ere. Osoko bilkuran lehendakariari eskatu zenion autogobernu lantaldean Egibarrek egindako okerrak zuzendu ditzala. Zein da zehazki AJ-ari eskatzen dio zuen zuzenketa eta lehendakariari? Lehendakariak argi itzein du zenolako akordioak dituen, nahi dituen, ez? Akordio zabalak, gehiengo batek baiezkoa ematen dion akordio bat, eta hori lortzeko gutxienez, beraiek aurkeztutako testuak edo posizio politikoak mugitu egin behar dira hain baztertzaileak ez izateko. Azkenean momentu honetan bi alderdien arteko akordio bat dago. Beraiek gehiengoa dute eta nahi dutena egin dezakete aurrera jun ala ez, baina benetan lehendakariak akordio zabalak nahi baditu, hor mugimenduak egon berdira. Orain beste aukera bat du, orain bai Pedro Sánchezek eta bai beraiek argitasun legeari buruzko iritzia edo oniritzia eman dute, hau parlamentura eramango dugu, askotan hitz egin dugu argitasun legeari buruz, askotan hitz egin dugu. Zertan izango litzateke
litzateke argitasun lege hori? Bueno, lehenik eta behin, lehenengo pausua da hemen eztabaida izatea, ez? Guk esaten dugu, bueno, mai bat ireki dela, ireki behar dela, eta mai horretan erabakitze eskubideari buruz hitz egitea, bueno, ikusteko zen olako bideragarritasuna duen legalki, ba, prozesu konsultibo, eztabaida prozesu bat eta prozesu konsultibo bat aurrera eramateko lurraldetasunaren inguruko eztabaida legalki eta arazorik gabe izateko komunitate batek beren estatusa aldatu nahi badu. Hau da, bueno, beti esan dugunaren inguruan, ez? Bueno, aldaketa egon behar bada estatus lurraldetasunaren estatuaren estatusaren inguruan, harremanen inguruan egon daitela eztabaida bat, egon behar dela kontsulta bat arazori gabe, eta kontsulta hori izan da azken eztabaida bat. Bueno, ba, Kanadan agertu den ereduaren antzerakoa, ez? Beraz, dirudinez hori orain, bueno, ba, bueno, ikuspegi hobeagoa duela bai estatuan eta bai Euskadin, ondo, egongo legoke horrelako metodo bat Euskadin definitzea, Euskal Alderdien artean definitzea mai batean, eta horrek ere estatuan asko lagunduko luke, ez? Horre, Kanada aipatu duzunez, eta Kanadaren Kataluniako auzia ari zen Sánchez, baina Quebec jarri zuen helburu edo bide politikatik aurkitu litekeela konponbidea erakusteko beti ere legearen barruan. Hau, etzen doan egindako adierazpen bat, esan nahi dute propio Quebecen era honetako adierazpen bat egiteari zuk ze garrantzia ematen diozu? Nik uste dut gutxienez ja entzuten ari garela nola Katalunian gertatzen ari dena, edo Katalunia eta estatuaren artean gertatutakoa politika bezala konsideratu egiten dela, ez, eta bueno, termino politikoetan konpondu behar dela konsideratu egiten dela, eta ez bueno, aurreko gobernuan ikusi dugun bezala, ba, judizializatu egin dela, kartzelatu egin direla pertsonak, protestek zapaldu egin direla poliziarekin, nahiz eta neri noski ere ez gustatu bueno, gobernak esandakoa eta bueno, prozesa bere bueno, berak izandako bidea, argi dago hor estatuak hainbat erabaki hartu zituela zirelak zuzenak bueno, konflikto politiko bat konpontzeko, baina orain ja gutxienez politikari buruz hitz egiten ari gara, eta bueno, ba, soluzio politikoak mai gainean jartzearen inguruan, ez? Nik uste dut horrela pausu bat badela. Podemos euskal naziotasuna aitortzeko prest legoke beste formulazio batekin? Eta formulazio horrekin ere, euskal naziotasuna guretzat ez da arazo bat izan inoiz, geure testuetan dago jarrita. Hiritartasunarekin daukazue hortaz arazo handigoa? Guk uste dugu Euskadi nazioa dela adierazita agertzen bada geure estatutuan, hor badagoela euskal naziotasunaren errekonozimendu bat, baina ezin daitekeela da taldeak sortu naziotasunaren inguruan, gaur eskubideak hiritartasunaren inguruan badatoz, eta hori da euskal hiritarrek izan behar duten bueno, egoera juridikoa, baina baita ere beraiek bizi izango dira lurralde batean bere naziotasuna aitortu baduena, beraz hor nik uste dut aitortza garbia dago euskal naziotasunaren inguruan. Ez daukagu denbora asko, baina gutxienez beste bi galdera egin nahiko nizkizuke. Osakidetzako oposizio nauzian EH Bilduk uztailean ikerketa batzordea sortzeko eskaera erregistratu zuen legebiltzarrean, zuek eskaera hori babesteko presta agertu zineten, Osakidetzak joan zen astean eman zituen azalpenekin, ikerketa batzordearekin aurrera jarraitu behar dela uste duzu? Bai, noski. Egia da, hainbat bide daudela ikerketarenak, hiru bide zeuden, ez? Barne bidea, Osakidetzaren barne bidea, Fiskaltzaren bidea, eta bide parlamentarioa. Eta momentuz, Osakidetzaren barne bidea oso esnaikoa ikusi egin dugu beraik egindako ikerketan. Beraz, ikusi beharko da zein den Fiskaltzak hartzen duen bidea, eta gutxi noski ere, nik uste dut parlamentoak ere bere ikerketa egin behar duela, hemen, bueno, ba,
daitezkelako beharko liratekelako hainbat erantzun politiko, ez? Politikak ere zer ikusia behar duelako. Beraz, gure gustatuko litzaidake liratzeuke lehen bailen batzordea aurrera eramatea. Batzar nagusietan Podemosi dagokionez krisi bat baino gehiago izan dituzue, lehenengo Arabakoetan, orain Gipuzkoakoetan. Politika orokorreko osoko bilkuran esan zen igun, Gipuzkoako batzar nagusietan hasitatzen utela prozesua eta alduk erakunde horretan duen taldearen bozera maletza aldatu behar zen utela. Atzo, lehengo bozera male berak entzun genituen osoko bilkuran, baina dagoeneko bart hartu duzu erabakia. Bai, hori da. Azkenian, taldea batzar taldea bildu egin bartzen, lehenik eta behin guk sortutako batzorde bereziaren azken taldearen pertsona izendatzeko, eta behin izendatuta ja izendatu zuzendaritza berria. Orain ja, bakizu honek tramite burokratiko batzuk behar dituela batzar nagusietan, baina bozeramaile berria Imanol Gude izango da, eta berak emango du orain aurrera taldearen bozeramaile lana, baita ere taldearen zuzendaritza lana Euskadiko akzio instituzionalak eramaten dituen gaien pertsonekin, hau da Kristina Makazagarekin. Zenbaiten ustez zuen hiperkoherentziaren ondorio bat da azkenean gisa honetako erabaki bat hartzea. Sakonean akaso aldaketa horren beharrea ez palego ere? Nik uste dut hau alderdian izateko eztabaida on bat izango zen, ez? Guk ere ikasten ari gara kasu askotan alderdian dauden barne istiluak ere epaiketetan bukatu dezaketela, niri gertatu zait hau gutxi, ez naiz inoiz epaiketa batera heldu, baina hau gertatu egin da, eta politikan horrelakoak gertatu egiten dira, baina momentu honetan geure araudiak oso argiak dira, eta momentu honetan gustatu ala ez, aplikatu egin behar dira, eta horregatik inputatuak daudenak baztertu egin behar dira gutxienez bere papera garrantzitsuenetan, ez? Gogoratuko dugu, hiru batzarkide daudela inputatuta, beste batzarkide bat koakzionatzeko delitua egin zutelakoan ustez. Hori da. Baina hori horregatik ere guk ez ditugu hartu irreversibleak ez diren erabakiak, baina bainoski ere pertsona hauek erreglamenduak mai gainean jartzen dituen gauzak aplikatu zaizkie, ez azkenean guk beti argi esan dugun inputatuak dauden pertsonak hainbat delituengatik kanpoan geratu behar dira, edo gutxienez epaiketaren emaitza heldu arte, eta espero dut azkar heltzea epaiketaren emaitza, ezin dira bozeramaile lanetan egon, hor reglamentuaren aplikazio estrikto bat egon da. Lander Martínez, Podemos alduko idazkari nagusia, eskerrik asko gaur goizean Euskadi Irratian izateagatik. Eskerrik asko zuei. Errepide